Bueno, ezingo gara bai. Arratsaldeon eta eskerrik asko argazkilaritza maiatzaren prentsaurrekora. Urtero bezala, Deporreko argazki komisioak Eibarko udalarekin batera saio hau antolatzen dugu ilusioz beteta eta geroz eta ahalegin handiagorekin. Maila handiko erakusketak ditugu, baitza tailerrak eta ralia, Untxaga plazan ingo dugu topaketat kalian, eta nobedade moduan, edo nobedade gisa, hitzaldi bat ikoko dugu portalean. Uste dugu kalitate handikoa diala danok. Jose Conceptes, Castelloneko argazkilaria, arkitektura inguruko proposamena ekarriko du Eibarrera. Eroteriko da Jose Ramon San Jose, benetan erakusketa original batekin, ze izango dira diptikoak. Gero, Gracia de la Hoz, Tarragonakoa, erakusketa originala, nire iritziaz, da eserleku gorria deritzona, eta argazki guztietan eserleku gorri bat ikusi galuko dugu, protagonista bezala, eta egoera nahiko aldrebesak edo pintoreskoak eskaintzen. Gero, baita portalean, Indalecio Janguren lehiaketan maiatzean parte hartzeko proposamena, egon gonbidapena, eta aurten, zorionez, gure kidea, Juan Antonio Palacios, tokatu zaio. Jose Carlos Romeronen erakusketa dakau, hau da klubeko kidea baitza, ondarrokua, baita esperientzia handikoa eta hainbat sari irabazi ditu bate bez ere rallietan. Klub Deportiboko egoitzan eukiko dugu, argizaioaren sariaren bilduma. Hau da, gure klubeko argazki erakusketa kolektiboa. Proposamen hau izango da, argazkilari bakoitzako klubekuak 3 argazki aurkeztuko ditu, formato txikian, baina benetan izango da montaje bat nahiko politxa eta benetan ikusgarria. Gero, eukiko ditugu hitzaldi bat, eta horreko dira Gasteizik, Piko Zulueta eta Koldo Mendaza argazkilariak. Euren proposamena argazkilaritzak egiten dituen galderei erantzunak emateko da. Hau izango da maiatzako 17an. Eta atzalde horretan eukiko dugu topaketak kalian, Untxaga plazan. Hau da, gure festa bat edo jendei eskaintzen diogu aukera argazki bat ateatzeko eta fotoprisekin bitartez doainik eukiko dute nahi duenak bere retratua, eta hau da gure proposamena jendei hurbiltzeko gure afizioa, bai? Urtero harritxutzen hau, zelako lan haintzen duzuen, ointxe bertan esan duzuen, hain argazkilari onak ekartzen, eta tesioan nabil hauenek ikusteko. Eta katalogo hau ikusten, hori azpimarratzia da, oin gaur egun argazkilaritza saiatu itzen da, artea bultzatzen gonuzko, eta hori nire zorixonak emotia berriz zuen lanan gaitxikan, eta hori tesioan nahuela esposizioa ikusteko, eta ni petatu organizatzen dut entzule da irakurle danei, por lo menos, urbiltzia, porque es que merezi dago.